gaurko ideia da, turnotako jentien, orduan atzien dauen jente horre, ja berre zeiten dauen, zelan iten dauen eta galdetzi, osak guazen. Epa! Epa! Epa, bai! Gauza hemen, turnotan dabeien jenti elkarrizketa egiten, jentia ikusteko gazte martxa ez dala gari juergi eta jaigiru. Orduan, espliketako apurre eta berre, zer da nahua turnotako asuntu eta hori dana. Ba, bueno, olako gauza bat egiteko, ba, egin beharrekoak egin behar dira ez, eta guzti arte egin behar ditugu, orduan, ba, bueno, bakoitzak bizkat egiten, ba, olako gauza kantolatzen saiatzen gara. Egin da zebre lan hemen. Bueno, ba, ontsi gauza apurre eta koordinetan jentia eta kampinetara eta eruaten eta dutxetako eta hori. Hau biz laguntan, ba, ez da egite, motxilek bakotxak bere motxilek oitea eta... Eta nosti zauzi hamen hola lanien... Lanien, hau funtzionateko. Ba, ez da azken goizetik abiz hamen, barrak eta barruko barrak montetan eta frontoikoak eta txosna eta zenarioa eta... Nork erakutzi dutu letxugi garbitzen? Kampamentuan lagunekin. Kampamentuan lagunekin, aher, erakutzi tekniki zelakudan. Explikeu, favorez. Eta hartu behar da zati bat, eta gero pizkanaka bai joan zati txikiagoak egiten. Hori bakarrik? Bai, bora ni... garbitu behar da. Zelan? Lehenengo garbitu behar da. Zein da zegoen lan hamen? Ba, sumaiko txosunetako kartela peatzia. Eta, ez... Fantenu erdi aurrengo aztian, itorri. Fantenu erdi aurrengo aztian. Zein dan turno honen helburua? Ba, suposatzen da jendea eskolatxe, baina ha pasautu el filtro. Zer zaila, hartzaiek hamen. Eh? Hartzaiek. Bai. A ber, in. Hartzailana. Eh? In hartzailana. Hoi, aia! Venga! Za! Venga! Bost, ara! Bost! Eta gaur egun ja teknologi berrikin guztia wifi bidazita, osea. Bai, a ber, erakutzi, ba, favor. Grupua sortu eta gazen martxako guztik 1700 pertsonakin. Eta bain bialtze bani mensajoa dena jasotzen. Ikusi egun eskizton poteria, dugu. Kistona, zerbitxua ben, jenteak geldi, ezerin gabe, eta zukito zuen esaten dabe. Hmm? Benka mirak guntatu esatzen duzu guztia, bale? Bale. Lo ulertu zuen. Paso, ma bai. Perfecto. A ver! Oai, ningo de bolatu giganteat, ba! Hemen dikazintatzea! Bale. Ai, bai! Venga, bat! No gezan da hori! Flexiones! Ez que pixka preso sentitzen amen. Ja, ez que zin da pasa. Bat! Olatua, Bi! Iru! Sosu? Foalaz, sosu! Lagundu, favorez! Agur! Babaz! Zein da zeure lana, hemen? Ba, gure lana da topatuko jendea zaintza, porque bestela desfazatu egiten da guztia. Topatuko jendea kontrolatu beharra dago, porque etortzen dira, baren bolara, kamara batekin, mikro batekin, jendea molestatzera, orduan, ba... Ebek, zakarrontzean ardura duna. Bai. Baina beti lanean, badugu kriston txanda orain. Eta zer da, organikoa... Ba, usainarekin sentitzen da, ez? Gizton, ata. Aldatuko dugu, elkarrizketa. Monozikloarekin etorri izan azuzara? Ni ez. Ez, seguro? Ez. Ba, zure antoz eukan. Ba, igual izango da pelikula horretakoa... Krepuskulo, edo. Bai, ba, izanik, eh? Epa, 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 epa! Baste martxile! Zola garri, yeee! Zein da zeure lan hemen? Zola garri anaini! Ondo, ondo! Zika jarti hemen! Zure grabatzen ibili behar, eh? Eta plano eleganteak egiten aldituzu. Bai! Beti, beti, beti! Bueno, baina nire alde politxatara, eh? Nekia gogoko ditut? Bai, bai, bai. Eman ez ne pixkan ez edez? Dorizu. Eman ahora? Nola? Ahora! Gaur zelan deskribitzen zara, errefusia edo organikoa? Ba, gaur errefusia totalmente. Kompresa eta bien urupakoa, errefusia ez. Eta horren, esplikau, zeba da altuz izena. Iparraldekoa da, altuz.
dira espaitxiko majuena, gardo pilo bateraten da bena. Ino, herri bat da edo... Ni pesa dira espaitxikoa majua sinela. Ah, ostia, latin. Latin ze. Eban, altu, salta, altu, edo... Altium. Ya bukatu da azte martxia. Ja, kriston penia ez da? Bueno, eta esperientzia hartu duzuzuk aurreko eta aurreko egaz konparaute. Ba, ikusi dut barri emarrin lanian jarraitzen dugula eta da bela. Atzeko lan handi bat ahola eta hori ez pasako ez adixango posible. Honek hiru egunak. Ni fijaun da, Mikel Laboa handik triunfaten da bila. Triunfaten dau asako. Ernai, bestia... Ezkerrak berari, eh? Ezkerrik asko Mikel Laboa. Zagit, gale bai kamaran aurrien eta lagundu zuen bertzonei, eskapadian egin bai, ba, eskerrik asko, musupilloak, mimitoak... Eta horako gauzak... Eta hon, zer du? Egi, siestatxo egun, ega. Baina ezin gara loberatu, ez hemen dik horrela bidia hor dauk hau. Eta jarraitzu bidia. Vale.